Dinamika izango da, oso giro informalean antolatuko du guztia, izango da iaia horlako, izango nuke, enbidibil batean, ez da izango itzaldi bat eta jendea horrean hitz egiten, baizik eta oso modu zabalean jendea galdera egin al izango ditu, elkarrezketa bat izango da, itzaldiak baino, ez? Bilatzen dugu azken batean, itzialdia izan dadila, ba, egun horretan jendeak, azken batean bilatzen duguna da, gai honetan interesa daukan jendea, egun osoan zehar elkarrekin egonda, elkar ezagutzeko aukera edukiko dute. Hori da azken batean helburu nagusia izan dezagun.